2009tik Lurralde Garapenerako Laborategiaren ibilbidea osatu da Gipuzkoan. Foru Aldundia ardatz hartuta eta lurraldeko beste zenbait eragilerekin batera. Lurralde Garapenerako ekintza ikerketaren bitartez, hainbat ikerketa prozesutan sendotu dira Lurralde Garapenerako Laborategiaren oinarriak. Gaur, 15 urte baino gehiago pasa diren honetan, ibilbide hau balioan jarri nahi dugu. Bidea nola ireki den, zein ekarpen egin den herri politiken sorkuntzan eta nola eraldatu diren erakunde zein lurraldeko eragileen arteko harremanak, besteak beste. Egia esan ez dakit mugarri bakarra azpimarratzeko gai izango nintzateken, bai? Nik esango nukena da, azken finean, oinarri bezala azpimarragarriena dela borondate politiko bat zehola bi alderdien aldetikan, bai erakundearen aldetik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, eta bai eta ere saretzeko lanketa horretan, garapen agentzien aldetikan ere, eta guzti horrek ekarri dituna izan da ikusten dut beste faktore batzuk, baina honetan oinarrituta daudena, bai? Guri gero guzti hori dana erregularizatu eta hori hitzarmenen bitartez markatu da eta horretan horrek ere garrantzia izan du, baina esango nukena da borondate horren ondorio bezala jarraipen bat, erresilentzi bat, konstantzi bat egonda, eta ibilbidea beti ez da erraxa izaten, ibilbide hori luzea da heinean konfiantzako harremanak ere egiten joaten zea, eta konfiantza irabazten putezea, eta nik usten dut hori oso importantea dela, konfiantza daukasun heinean baita ere, sortzen dian arazoak, eta beti sortzen dira hori esplizitatzeko baizea, eta arazoan esplizitazioan eretzat beti oso garrantzitsua izan da ibilbide horretan, eta guzti horretanak amaitzen du, amaieran ikusten diala, emaitzak ematen ditula prozesu horren, bai? Azken finean emaitzak ematen ditu, sorkuntza baten bitartez, eta guzti horretanak ziklo bat, ibilbide bat izten du, bai? Guzti honetan, ikerketa ekintzak izan duen rola, nik usten dut, oso garrantzitsua dela, lehen esan deten bezala, ibilbide luze horretan, harriak, arazoak topatzen dira, eta bi aldeek beti izan behar izaten dute, nik usten dut mediazio lanak egingo dikun edo eta elkarren artean gerturatzen lanak egingo dikun figura baten edo eta ekintza baten beharra, ez? Eta nik usten dut hor fasilitazio rol garrantzitsua jokatzen dula ikerketa ekintza prozesuak. Nik uste dut Lurralde Garapeneko Laborategia Gipuzkoan lankidetzazko gobernantzarako eredu berezi eta propio bat sortzeko gunea izateaz gain, eta aldi berean izan dela ikerketa ekintzarako metodologia berezi bat sortzeko gunea. Nik gogoan dut 2009an lehenengo aldiz hemen Foru Aldundira gonbidatu gintuztenean proiektu batean parte hartzera, guk ekintza ikerketa egitea proposatu genuen, baina orain atzera begirata konturatzen naiz proposamen hori zein ausarta zen. Gu ekintza ikerketaren hastapenetan geundelako eta esperientzia handirik ez genuelako. Baina hemen egindako lanaren ondorioz, 2014an liburu bat argitaratu genuen, Norvegiako lankideekin, Lurralde Garapenerako ekintza ikerketa, geure metodologia propioa proposatuz, 3 esperientzietan oinarritzen zen eta bat Gipuzkoa sarean. Hemen Aldundiarekin landutako proiektua zen. Urte batzuk beranduago, 2017an, erraztaileen markoa aurkeztu genuen, gure ekintza ikerketan ardatzean egon den zerbait, eta proposamen hura ere hemen Lurralde Garapeneko Laborategian eta batez ere garapen agentzietako teknikarien mailetan edo erraztaileen mailetan garatutako jakintzan oinarrituz egin genuen. Eta urte horretan bertan, 2017an, Lurralde Garapeneko Laborategia txertatu zen etorkizuna eraiki zen, eta horrek ibilbide berri bat ireki zuen gaur egun Aldundiaren plan estrategikoaren baitan erronketara zuzendutako berrikuntzara eraman gaituena, eta azken ibilbide horrek lagundu digu gure ekintza ikerketan txertatzen bai konplexutasuna, ikuspegi sistemikoa eta lankidetzazko gobernantzarako markoak. Lehenik eta behin, lankidetzazko gobernantza sendotzeko laguntzen digula, ez? Maila
anitzeko eta erakunde arteko lankidetza hori artikulatzen edo elkarlan hori artikulatzen laguntzen digula, kasu honetan ere bai Aldundia eta Garapen Agentzien arteko lankidetza edo lan egiteko modu hori definituz, ez? Eta zuzen ere nik uste dut zer horiek garrantzia badakate, ez? Eta lehentasunezko politikei eta programei aplikatzen basai ere, izan lehiakortasuna, inklusibidadea eta beste hainbat lerrotan ere bai, nola hortan eta harremantzeko eredu hortan sakontziak horrek bere biziko garrantzia daukala, ez? Eta ez bakarrikan gaur egun Garapen Agentzekin daukagun harremantze eredu hortarako baliogarri dizegulako, bezik eta erakunde bezala gainontzeko prozesu eta gainontzeko departamentu eta politiketarako ere bai oso baliagarri dizegulako, ez? Azkenean entzute, deliberazio, partaidetza eta kosorkuntza hortarako errementak ematen dizkigulako, ez? Eta neurri handi baten ere bai, azken urte luzetan mandako ikasketa horien sistematizazioak ere bai, neurri baten lagungarri zaigu gaur egun ikusteko nora iritsi geran eta zer ikasi dugun prozesu hontan zehar ere bai. Eta gaur egun sortzen egeran, prozesu honetan sortzen egeran ezagutza horren akademizazio edo kontzeptualizazio horrek eta ere bai asko laguntzen digu egin handi batean ere bai konparatzeko beste zonalde batzukin, beste herri batzukin eta beste prozesu edo batzukin eta horien gandik ikasi eta berriro ere bai ikasketa horiek gure prozesuetan txertatu izateko, ez? Orduan oso baliagarri zaigu hainbat esparrutarako. Asko gustatzen zait ikerketa horrela egitea, ekintza ikerketan, iruditzen zaidalako nire izateko erarekin oso koherentea dela. Eta koherentea da uzten digulako ikerlarioi jutea ikerketak normalean edo tradizionalki egiten duenaz haratago. Zergatik oso gertu egiten dugulako lan bai agentzekin eta bai Aldundiarekin. Egunerokotasunean beraiekin gaudelako. Eta horrek ere permititzen digu konplexutasuna oso ondo ulertzea. Askotan frustratea izan daiteke, baina saltzan ibiltzen garen hori benetan gustatzen zaigun gauza bat da eta aberasgarri deritzoguna. Gainera, iruditzen zait oso importantea osotasuneko ikuspegi bat eduki behar dugula. Azkenean, egiten dugunean prozesuetan lana, ez daude bakarrikan prozesuak, baizik eta prozesua konposatzen duten pertsona horiek. Eta ikuspegi holistiko bat edo osotasunekoa eduki behar dugu prozesuak ondo juteko eta ikerketa ondo egiteko azken finean. Eta hori niretzat alde batetik erronka da, baina baita ere oso gauza aberasgarria pertsonalki. Erronka lankidetzazko gobernantzan oinarritutako eredu berri bat izanik, uste dut ekintza ikerketa edo akademia eta praktikaren arteko kombinazio honek ekarpen ugari egin dizkiola prozesuari, ez? Aspalditik daramagun prozesu honi. Baita ere taldearen kohesioari. Eta ekarpen baino esango nuke prozesuan aktore garrantzitsu bat ere izan dela ekintza ikerketa hau. Nik bi elementu azpimarratuko nituzke, alde batetik uste dut tresna oso baliagarria izan dela eragileen elkar ezagutzarako, pausuz pausu eta ekintzaren bitartez bakoitzak zer egiteko gai garen erakutsi diogu elkarri eta honek balio izan digu rolak oso ondo definitzeko. Eta rola definitu eta rolaren errekonozimentu esplizituak gero balio izan digu nolabait aman komunean ditugun erronka horiei heltzeko. Izan enpresa lehiakortasunaren arloan edo pertsonen laneratze eta gizarteratze arloan. Bigarrenik, uste dut behin rolak definituta egon, erronkak definituta egon, uste dut tresna oso baliagarria ere izan dela dialogorako ireki ditun espazio horiek eskaini dutenagatik. Alde batetik, ekintza eta praktika uztartuz, praktikan egiten dugun lan hori konzeptualizatu ahal izan da, etengabean zerk funtzionatzen duen eta zerk ez duen funtzionatzen garbi esplizitatu da, eta ondorioz kosorkuntzarako marko bat irudikatu da. Bestalde, prozesu honi denboran zehar eutsi izanak, hainbeste urtetan, ezinbestean konfiantza maila indartu eta areagotu duelako.
Orkestrak azkenen parte hartzen duen prozesu ezberdinetan metodologia ezberdinek aplikatzen ditu, metodologi hoin bitartez, lortzen duna da parte hartzen duen eragile guztin ahotsa mahai gainen jarri, bakoitzan laniteko era mahai gainen jarri, eta azken finean horrekin denan ahotsak eta denan laniteko era kontutan eukita metodologia mankomun bat landu, eta dinamizazio guztioi goraipatu behar dugu oso ondo egiten dula. Bestalde, ikerlari dienen mundu mailan daren metodologia ezberdinek ekartzen ditu baitare, aplikatzen dituena gure prozesutan eta horrek ere balio bat gehitzen dio. Azpimarratuko nuke oso ondo egiten duela, eta hemendik aprobetxatzen ez momentu eskertzeko, oso ondo egiten duela, denak eroso sentitzen gea prozesu hauetan, baloratu sentitzen gea eta entzunak sentitzen gea. Zergatik esaten dut hau? Gero aldundiak ere, gure kasun hemen Gipuzkoan, prozesutan parte hartzen dulako, eta ikusten deulako behaien politika publikotan aplikatzen dituela guk esandako gauzak, guk eskatutako gauzak, alduen neurri noski, baina biltze guztioi eta lanketa guztioi orkestrai esker egiten da. Gero metodologi guzti hauen ondorioz sistematizatuta, metodologia mankomun bat gehitzen da hor, replikatu aldana beste zona batzutan, beste herrialde batzutan, eta baita badakigu publikazio ezberdinetan parte hartzen dela, Gipuzkoa eta gure dinamikak mundu mailan posizionatuz, eta azken finean esan behar da, lehen aipatu eten bezala, metodologi eta proiektu eta prozesu guzti hauen ondorioz, politika publikotan ikusten deula eragin guztioi. Azkenen, gu garapen agentzian einen, gure baiaratan, eragile sozioekonomiko ezberdinetan aplikatzen da, guk behaiekin egunerokotasunen lantzen ditugun gaiek eta horrekin lehiakortasuna areagotzeko aukera Gipuzkoa mailan. Guk ikasitako hori edo gure esperientzia proiektuetatik kanpora aurkeztu egunean, esango nuke gaur egun, harrera oroar positiboa eta goxoa izaten dela. Baina gustatuko litzaidake harrera hau bi planotan banatzea. Batetik nazioarteko eremuan eta bestetik lurraldeko eragileekin partekatzen dugun espazioetan ze harrera izaten dugun. Lehenengo ildoari helduta, esango nuke nazioartera joaten garenean, hau da, kongresutara edo joaten garenean, gure ereduak aurkeztera, edo nazioarteko proiektuetan esplorazioak egiten ditugunean, harrera orokorrean izaten dela jakin minezkoa edo miresmenezkoa. Eta horri lotuta, nazioarteko proiektuen esplorazioetan adibidez, 2026 urtean dauden eskakizunak oso lerrokatuta daude lurralde garapenerako ekintza ikerketak berak dituen lan egiteko moduekin eta lurralde garapenerako ekintza ikerketaren bitartez lor daitezken emaitzekin. Erantzuneko edo hitzartze honetako bigarren ildoari helduta, da lurraldeko eragileen ildo horri helduta, esango nukena da, batetik baliozkotze handia dagoela metodologiaren inguruan, lurralde garapenerako ekintza ikerketaren inguruan, eta horren adibide da gaur izan dugun mahai inguru honetan partekatu diren iritzi aniztasuna, ez? Hemen izan ditugun eragileen iritzi aniztasuna. Hori alde batetik. Eta beste batetik esango nuke, proiektuetatik aterata, lurraldeko beste eragile batzuekin, proiektuen definizioan sartzen garenean, askotan eskatu izan digutela Gipuzkoan egiten dezuen moduko zerbait egitea. Eta hori oso esanguratsua iruditzen zaigu, bereziki esanguratsua. Erakusten duelako Gipuzkoan landutako lurralde garapenerako ekintza ikerketaren bitartez landutako herri politikek eta lurralde estrategiak baduela onarpen bat, ez, gure proiektuetatik haratago. Eta nolabait beste gobernu erakunde batzuk ere interesatuta daudela estrategia horien bitartez lan egitera. Eta ideia honekin jarraituta eta bukatzeko, nik 4 urte pasatxo, ia 5 urte daramatzat lurralde garapeneko laborategian. Proiektu hauetan murgilduta. Esan liteke belaunaldi berri bat garela, lurralde garapenerako ekintza ikerketan. Eta esango nuke, duela 17 urte, metodologia aurkezterako garaian ausartak ez ezik aurrerakoiak ere izan zirela. Eta hori zergatik, alde batetik, 2026an ditugun erronkak 2009an identifikatzeko gai izan zirelako, eta hori sekulako aurrera pausoa dalako, ez?
eta beste alde batetik 17 urte hauetan zehar joan delako lurraldean egonkortzen herri politikak egiteko modu bat, eta iaia halko genukelako esan Gipuzkoan badagoela herri politikak kosortzeko eredu bat. Orkestrak lurralde garapenerako laborategian egindako ibilbidean oso garrantzitsuak izan dira Argentinako eta Norvegiako lankideak ere. Haiekin eta Gipuzkoako eragileekin eta Aldundiaren eskutik gogoz gaude etorkizuneko erronkei ere elkarlanean erantzuteko.